18. mendean kokatuko gara. Pentsatu orduko nazional bata, alegia Euskal Herria eta penintxula Europarekin lotzen zituen pasabide naturala, Igartzatik San Adrianera zioan azela. Errege bidea zen, eta baita Santiago bidea ere. Eta noski errepide nagusi batek gaur egun gasolindegi, peaje eta bestelako ezaugarriak baditu, garai hartako bideek Iturri, Errota, Ermita, Zerora etxe, ospitale eta bestelakoak zituzten. Hori guztia gure ondarearen zati da eta kasu honetan Zegamako udalak Gipuzkoako Foru Aldundiaren laguntzaz Igartzatik San Adrianerako errege bidearen azterketa eta elementu historikoen biltzea egin du liburu baten. Zegamarroi, Goierritarroi eta Gipuzkoarroi ere bide honen garrantziaz jabetzea dagokigu. Eta gure gaurko Gipuzkoan zer eragin izan duen jakitea. Gure izatea eta izaera hobeto uler dezagun. Hala, errege bidea, Santiago bidea Igartzatik San Adrianeraino liburu egin du Isabel Elorza Pulladena historialariak. Ikerketa lan hau Zegamako udalaren Xabier Azurmendi bekaren bitartez argitaratu da. Ikerketa lan hau delarik beka horren 3. emaitza. Poz handiz aurkeztu du Zegamako udalak 2003 urtean hasiera emandako Xabier Azurmendi beka izenarekin abian jarritako lan ildoaren 3. fruitua edo emaitza. Ezagutu ez zenutenontzat adierazi Xabier Azurmendi Zegaman jaiotako apaiz bat zela. Baina bestelako gai batzuk ere benetan zituen gustoko. Olerkariare bazen eta ezer bazen herri maitea zen. Zegama zeraman bihotzean muinetaraino sartuta eta gure herri inguruan kokatuta dagoen San Adriango pasabidea, errege bidea eta bertako goraberak oso gustoko zituen. Askotan adierazi zigun bide honek izan zuen garrantzia. Gipuzkoaren osakeran izan zuen pisua eta abar. Eta gaur aurkezten dugun lan honekin, uste dut bere nahia lehen planora ekartzea lortzen dugula. Xabier Azurmendi bekaren 3. emaitza beraz. Lehenengoa, Urbia, Aizkorri eta Zegamako Artzaintzaren gainekoa ere Isabel Elorzak egin zuen. Bigarrenak Zegamako historia jasotzen zuen eta 3. honek Igartzatik San Adrianerako errege bidea edo Santiago bidea. Udalaren asmoa gaurko ikerketa liburuan datozen xehetasunak bilduz, gure historia ezagutzeaz gain, gure ondarea identifikatu eta ezagutzera ematea ere izan da. San Adriango edota Barneko Santiago bidea ezagutzera eman eta indartzea ere bai besteak beste. Gure ustez, Igartzatik San Adriango errege bidea, segurako hiribildua tartean duela, altxor bat da. Eta ezinbestekoa da bertako ondarea babesteko era honetako ikerketa lanak burutzea. Ikuspuntu askotatik aztertu du Elorzak pasabidea, geografiaren, historiaren, etnografiaren eta kulturaren ikuspegitik besteak beste. Lekukoen testigantzak jaso ditu liburuan eta ilustratu du atzoko eta gaurko argazkiez. San Adrian eta Igartza bi muga horiek jarri ditugu, batez ere Igartza izan zalako bide gurutze bat eta bide gurutze garrantzitsue. Eta horregatik bai Lenizkatzagako bidea, bai Zermatik zetorrena eta baita Nafarrotik zetorrena ere han elkartzen ziren eta handik San Adrian aldera puntu o bide nabarmena izan zen eta simbolos eta eraikinez betea, horregatik honen altxorra. Baina Igartzatik San Adrianerako bidea zer da gehiago, errege bidea, ala Santiago bidea? Bada horren erantzuna ez dago garbi, naiz eta Elorzak egin dituen elkarrizketetan jabetu den, Zegamarrek beti esan izan diotela errege bidea Zegamatik San Adrianera doan bide zatiari. Beti izan deudu da, hau izan da peregrino bidea edo errege bidea. Bueno, badare hor hipotesi kontraesanak, batzuk esaten du peregrino bidea, sendo, lakarrak idibidez, beste batzuk, ez hainbeste barrenak esaten du, noiz denka. Peregrino irudia hau erabat galduta dau, baino bai daukeula Zegaman peregrino horren arrastoa. Orduan, han asaltzen da ermita, Santa Barbarako ermita esaten dona, es para los peregrinos que van y vienen de Santiago. Orduan, nolabait badago peregrinazioarekin lotura. Gaur egun bidea guztiz markatuta dau, baino garai baten bidea etzan horrela, eta bidea identifikatzen dugu batez ere eiten zien obrakatik edo zeren eraikinegatik, elizak, ospitalak,
iturrik, zubik, errotak, eta hori da erreferentzia hartu behar duzuna bidek ez daukelako zentzurik. Gaur egungo peregrinok oinez juten die eta beti markauta, gaur egungo peregrinok saldiz juten die eta beti markauta, baina hau ez da beti izan horrela. Igartzatik bidea jurre altzihon eta hau dana gaur egun Azelor, Aristrain bezala ezagutzen dena hor azpiti jungo zan bidea. Ja hau izango zan segurako iribildue eintzanen, iribildura jun behartzalako. Seguramente hau baino lehen mendi bastarretik jungo zan eta Olaberriko Ojarbiti jungo zan zuzenen mendiz mendi gurutzetatik eta Ursuaranea. Baino ja behin iribildu sortu zienen ja erreka ingurutik jungo zan, ze oso ondo dokumentatuta dago nola errekak zainduen behartzien presak eta hola jendea pasatu ahal izateko. Liburua banatzen da 4 ataletan, bidesariaren historia xumea da lehena, 2. errege bidea ala Santiago bidea, 3. bide zarrak bide berrituak, eta 4. Zegamako azpiestruktura errege bidean. Bada, bideko ondarearen aurkeztea eta horien testuingurua aztertzen ditu argazkiez eta testigantzez lagunduta. Lehenbiziko erainkin garrantzitsunak, eta hauek izalen Saninazioko ermita eta seguramente Serora etxea beti behartzalako ermitan ondon zeozer babesteko, jendea babesteko. Segura sartzen geha eta ja hemen hasten da lehenengo bide losatue gogoan da hona guain di jenden hemen, kaminoa hau 1851 eintzan, baina errege bidea oso ondo gogoratzen da hemen diztijola, albotik zijola. Eta bidea lehenbizi losatue aldapan, baina gero galdu egiten zan. Eta galdu egiten zan zelaia sartzen zalako etzan behar biderik, eta orduan zelaia sartuta ja seguraino aliatzen ginen. Seguran, han erreferentzi gisa kruzerok edo humiladerok sarrera gisa, edo ospitalak, eta seguran ospital oso garrantzitsue Madalenakoa. Lehenbiziko iturri esanguratsuk benetan, eman, eta hau erreka ez da bide ondon, baina askotan erabilita zegoen ez bakarrik bideoko, baizik eta jende ingurukok. Eta berriro bidea ez zihon gaur egun dihon bidea, baizik eta albon dizihon bidea. Eta horrela, benta bat zeon hor, ja hortxe bertan, edo tellerie, gaur egun tellerie dago, batez ere zehama, seguran menpen egonez ere, azkeneko infrastruktura importanta zalako, hornitzeleko ezalako mendia juna aurretik. Mendia juna aurretik eta horregatik bentea intxaustin hemen ere errota, zeramikako errota jendek han sartu behartzitulako nolabait janarik, eta hemen kalekon zutegie, eta berriro ere zutegin animalik hor jantzien behartzilako. Jarraitzen badeu bidea, larrekotik, berriro iturrik erreferente denbora guztin. Liburua ez da gida bat, noski balio dezake bidea egin behar dutenendako informazio gisa, baina ez da funtsean gida liburu bat.